irabazteko garaia, emakumezko Open mailan zuk irabaztea lortu duzu, nola joan da eguna zuk beti lezaman ondo irabaztea dakizulata? Bai, eskerrik asko, lehenengoz ni ritmoa jarri dut eta oso ondoian naiz. Eta bai, hemengo zirkuitoa oso gustokoa dut eta pospozik lasterketarekin. Denboraldia ondo doa, ja bigarren hilabetean sartuta gaude. Zer moduzko sentsazioak izaten ari zara denboraldi honetan zehar eta zein helburu dituzu? Aurten oso ondo joaten ari naiz, ni helburuak Espainiako lasterketak dira, eta hemendik aurrera hobetzea gustatuko litzaidake. Zorionak, Maia. Zuri, eskerrik asko.